Bueno, egun on guztio eta eskarrek asko goizotz honetan onantza etortzea gatik. Gaurkoan amen, BBK, Kutsa eta Bitaleko kontseiluan konseiluan gauden kideoken agerraldia dakagu. Aurkezpenak egingo ditut, nere eskerretara BBKko konseliari gisa arentxa urkaregi. Bestetikan, Bitaletikan, bere eskerrean Vitaleko konseliari Iñaki Ruide Pinedo. Eta Ezkerretik hasita kutsako konseliaria gaude, Jon Etxeberria, eta eskuinetik hasita Juan Mari Larrazabal, Jesus Mari Larrazabal, Antion Izagirre, eta Neoni Ainoa Beola. Dagoneko jakina da zer, zer, dan gertatu dana asteko aurreko hiru batzarretan, lehendik PPPNV zuten akordiora orain PSE eta komisiones gehitu dira Euskal Herria bilduren aurka fronte bat osatuz. Esaten genuen bezala, guztionen oinarrian PNV eta PPK duten akordio eskutua eta partekatzen duten eredu politiko eta ekonomikoa dago. Horren baitan, adostu zuten Kutsabankeko Administrazio Kontseilua eta ondoren Kutsen legea ere. Maniobra horren helburua argia da. Kutsetan eta Kutsabanken aplikadutu duten eta aplikatzen ari diren politika neoliberala aurrera eramaten jarritzea. Politika hori mantentzearen egin dituzte bereak eta bi. Euskal Herria Bilduk lehendakaritza izan etzesan Gipuzkoako kutxan, Bebekaren administrazio kontseiluan ordezkari bat bera ez izateko eta Araban udaletatik segokiguna soilik izateko. Horrela, Gipuzkoako Diputazioko gobernuan dagoen eta alkate eta zinegotzi gehien duen indarrari, kutsaren lendakaritza kendu diote. Bizkaian, bildu, bigarren indarra izan da, ez du ordezkari bakarra konseluan. Eta araban ere, bilduk ez du gizarteak bere boskekin emandion dion babesaren isladen ordezkaritza inolaz ere. PNV, peperen politikari eta interesei aurre egingo dien oposizio bakarra alboratzen saiatu dira beraz. <coughs> Tristea eta oso kezkagarria da pesek eta komisionesek horrekin bat egin izana. Hausnarketa sakonerako deia ere luzatu nahi diegu alderdi eta sindikatu horiei. Errepara saietela, aurreko astean harturiko posizioak eragingo dituen ondorio sozial eta ekonomiko larriei. Izan ere, ez dago zalantzarik Euskal Herria bildu kuntxabankeko kontseilutik kanpo usteak ondorio zehatzak izango dituela. Etxe gabetzen aurrean planteatzen den irtenbidearen arloan, aurrezki kutxen erabateko privatizazioan eta gizarte lanaren galeran besteren artean. Horregatik eta horretarako, utzi baikaituzte dagozkigun karguak gabe. Horren garrantzitsuak diren arloetan, erabakiak oztopori gabe hartu ahal izateko. Euskal Herria bildu baztertuta, ezpaitago PNV peperen asmo eta interesai aurre egingo dionik. Edo nola ere, Euskal Herria bilduren helburua ez da botere kuota gehiago izatea. Gure helburua gauden tokian bestelako politika ekonomikoak eta sozialak bultzatzea da. Eta horregatik, gaurkoan ekimen berri baten berri eman nahi dizuegu. Batetikan, kutsabanken geroa definituko duen une batean gaude. Hemen gutxira privatizazioare bide emandakioke, eta gaur da eguna, nongai horren inguruan, inolako eztabaidarik ezten eman batzarretan. Batzar horiek direnean, hain zuzen, kutsabanken akzioen gainean ardura nagusia dutenak. Bestetik, krisi ekonomiko eta sozial larri honetan, etxekaleratzeak errealitate gordin eta gogor bat suposatzen duten neurrian, kutsabankek izan behar duen jarreraren inguruan ez burutu behar dela uste du eta sinestua gaude. Eta azkenik, gai hauek eta beste batzuk, kutsa eren izaera eta elburua idagozkionak, kutsabankeen administrazio konseiluan kudeatuko direlarik, orain da garaia kutsa bakoitzeko ordezkaria kautatzeko eta baita hautagai horiek defendatu behar dituzten posizioak definitzeko. Guzti horregatik gaur jakinarazi nahi dugu atzoko egunean hiru kutxetan batzar bereziak eskatu ditugula edota batzar berezi horik horiek egon aurretik bestelako batzarrak egongo balira, bitalen kasuan horrela da, benduaren amabian izango baita, batzar horietan ondoko hiru gaiak eta proposamen zehatzak ez da eskatu dugula. Esaten dizu egun bezala, atzo bertan sartu gendun idazkiaren bitartez. Batetikan etxe gabetzei dago kionean. Egun pairatzen duen krisiaren ondorioz, familia eta norbanakoei etxekaleratzen neurriak aplikatzeak eragin duen ezbehar larriaren aurrean, Kutsako batzarrari onako akordioa adostea proposatzen diogu atzo sartutako idazkian. Erakunde honen izenean, Kutsabanken parte hartuko duten ordezkariek, Bankuko Administrazio Konseiluko urrengo bileran onako proposamen hau boska dezatela eskatzea. Kutsabanken etxekalaratze guztiak bertan bera utziko dira, Gutxienez, 2000 sortzitik, kutsabankek etxe gabetu dituen pertsonei, etxe bizitza bat oloko sozialean bermatzeko beharrezkoak diren neurri guztiak hartuko ditu, etxe biderekin elkarlanean. Bigarren puntu gisa, kutsen privatizazioa. Aurrezki kutsak, besteak beste, kutsal, Bita eta bital eta bebeka, privatizatzeko asmoak gauzatu nahian, kutsabankeko akzio batzuk saltzeko aukeraren aurrean, batzar hau honako adostasun honetari iristea proposatzen dugu. Kutsako ordezkariek kutsabankeko akzioak saltzearen aurka daude eta beraien eskuan dagoen guztia egingo dute ekintza hori eragosteko. Eta puntu gisa, kutsaren ordezkariak kutsabankeko administrazio konseiluan. Honako adostasun honetara iristea proposatzen dugu. Kutsabankeko administrazio konseiluan kutsen izenean parte hartuko duten ordezkariak ordezkaritza hori betetzeko batzarrean aurkezten diren hautagaitzak bozkatuz eta emaitzen proportzionaltasuna errespetatuz izendatuko dira. Horrela ba, irugai horien inguruko batzarrak eskatu ditugu, Kutsabankeko Administrazio Konseilua anitza eta demokratikoa izan dadin, etxekaleratzen gaiari kutsetatik estop esateko eta privatizazioaren aurrean gure kontrako jarrera irmoa agertu dadin. Horrelako jarrenen aurrean, lehen esan bezala, ausnarketa sakona egitera ditzen ditu kutsetako eragile guztiak. Eta bereziki, bere burua aurrerakoi edo ezkertiarrak dituzten guztiak gai hauen inguruan indarrak biltzeko.